zirkodomoan gaude, Malas Konpainiaz eta Zirkodomo Kultura Elkartearen espazio berrian. Espazio hau zirko karpa moderno bat esango dugu dela, domo geodesiko bat da berez, eta bueno, zirkoa egiteko, antzerkia egiteko, kultur jarduera ezberdinak egiteko, espazioa da. Ideia sortu zen, Europatik eta estatutik jaialdietan ikusten genuelako beste proiektu eta batzuek, beste konpainia batzuek, alako espazioak dituztelako, eta pentsatu genuen ideia ona izango litzatekeela Euskal Herrira alako bat ere ekartzea, ez? Helburuak asko dira, baina, bueno, helburu nagusia da Euskal Herrian zirkoaren praktikarako espazio egonkor bat egotea, ez? Alako karpa bat eta modu egonkorrean uste dugu lehenengoa dela, baina hala ere Euskal Herrian badaude antzeko esperientzia batzuk, karpa ibiltariarekin dabiltzan konpainiak edo dabiltzan zirko berriak existitu bai existitzen direla. Karpa geratuko da, orain hemen ondoan obrak egiten ari dira, eta ari dira prestatzen parzela bat, eta bueno, kultur sailarekin itxarmen bat sinatuko dugu gutxi barru, eta bai, lau urte ez, behintzat, domoa modu egonkorrean egongo da instalatuta. Gabonetan zehar, goizetan aurrentzako zirko tailerrak egongo dira doainik, eta arratsaldetan Malas Konpainiazek aurkeztuko du bere ikuskizun berria. Arratsaldero, zazpiretan. Manaldiak hasten dira abenduaren 20an, ostegunan egingo dugu estrenoa, esaten dioguna, eta hortik aurrera, urtarrilaren 4 arte, egunero arratsaldeko 7etan emanaldiak egingo ditugu. Sarrerek 8 euro balioko dute, eta bi modu daude lortzeko. Gure web atarian, www.zirkodomoa.eus, hor nahiko errez erosten dira sarrerak, edo bestela, emanaldia baino ordu bete lehenago, domoaren kanpoaldean jarriko dugun takilan ere. Gabona pasa ondoren, gaude pixka bat obrak noiz bukatu zain, baina gustatuko litzaiguke urtarrilaren lehenengo asterako, ez, ikasturtea klaseak hasten diren heinean, hemen ere zirko eskolak eta zirko klase ezberdinak hastea, ez, eta kurtsoak eskaintzen hasi ahal izatea. Emanaldiak, bueno, modu egonkorrean, hilabetero emanaldi bat edo bi egongo dira, baina hori, pizkanaka, bai webgunean, bai sare sozialetan, bai boletinaren bitartez, bai informazioa zabalduko dugu. Baina bai, asmoa da hilabetero zirko gala bat egotea, eta ikuskizun ezberdinak, antzerkia, dantza, zirkoa egotea domoan. Badakizue, zirkoa ez da bakarrik umeentzat, aurrentzat ere bada, baina nagusientzat ere bada, eta gabon hauetan, aspertu eskero, bagatxako domoan, plana izugarria da, etorri Malas Konpainiazekin disfrutatxera, eta prozak pixka bat hartxera gurekin.